Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri izan ziteztela Beterriko liburua Orezko Literaturaren 15. edizio honetara. 111 Akademiako irakurleek 2010ko libururik gogokoen izendatu dutena saritzeko bildu gara gaur hemen, eta horretarako gurekin ditugu Estibaliz Alkorta, Gipuzkoako Foru Aldundiko euskara zuzendaria, Begoña Muruaga, Eusko Jaurlaritzako euskara sustatzeko zuzendaria, Eloi Egibar, 111 Akademiako behin-behineko burua, eta Manuel Arramendi Kulturbazkuneko lehendakari, Jon Unanue. Arratsaldeon, Ura Palategiren lanekin gozatu izan dugunok, poz galanta jaso genuen Iban Zalduaren tuit hau irakurri genuenean. Horrela zion, Ura Palategi, bikain gaurko bere fikzioaren izterrak ipuin liburuaren aurkezpenean. Aurtengo ipuin liburua. Historioz historio, thriller honen antza hartzen zaio liburuari. Denbora guztian, urrengo saldiaren zain zaude, tentsio batean, historioak zein norabide hartuko duen jakin minez. Tarteka, urduri jartzen zaituzte kontakizunek, baina ez duzu liburua itxi nahi. Nire iritzi apalean, azken urteotan euskaraz idatzi den ipuin ederrenetakoan. Gustura asko irakurri dugu liburua agur, eta hori eskertzekoa da. Postekoa da gainera ikustea ipuingintza toki garrantzitsua ari dela hartzen gure literaturan. Eta azkenik, zorionak Ura Palategi jauna, liburu eder eta sari handi honengatik. Bueno, arratsaldeon eta ongi eta horriak izan zaitezte guztiok. Nire lehenengo hitzak izango dira eskerron adierazteko bai Esti Alkorta, Foru Aldundiko euskara zuzendariari, baitere Begoña Muruaga, Eusko Jaurlaritzako euskara sustatzeko zuzendariari, eta ez dira kortesiazko eskerroneko hitzak, begirune utzezkoak. Azken urte hauetan, bai Foru Aldundiak eta baita Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailak babes handia eman dio Larramendi Bazkunari eta 111 Akademiari gure ekimen hau aurrera ateratzeko garaian. Eta askotan laguntza hori, babes hori izan da baldintzarik gabekoa. 111 Akademiak argitara ematen du Beterriko liburua, aldizkaria, literatura aldizkaria, bere 59. zenbakira iritsi da, bere 50. zenbakiarekin lehenengo aldi bati amaiera emango dio. Hori ere aurreratu nahi dizuet. Bere funtzioa bete du urte hauetan guztietan, eta 50. Zenbakia argitaratu ondoren ahaleginduko gera argitalpen berri bat egiten egungo erronkei eta egungo beharrei erantzuten ahaleginduko dana. Beterriko liburu aldizkari honetan argitaratzen ditugu akademiakideek bialtzen dituzten iritziak urtean zehar argitara ematen diren obrei buruz, eta nik urteroko legez gogora ekarri nahi ditut Ura Palategiren fikzioaren izterrak obra honi buruz argitaratu ditugun iritzi batzuk, ze hoiek azaltzen dute argi asko zein izan dan gure akademiakideen iritzia edo sensazioa. Lehenengo batek dio, Bilbotik bidalitakoa, liburu bikaina Ura Palategiren azkena benetan. 7 ipuin ditu liburuak eta zaila da bat nabarmentzea. Denak bikainak baitira. Literatura eta neskamutilen harremanak dira liburuaren ardatzak eta maisuki kombinatu ditu biak Apalategik. Liburua gozagarria izatea lortuz. Irakurketa amaitu eta gero, 2 sentimentu geratu zaizkit. Poztasuna, hain liburu bikaina irakurtzeagatik, eta pena, liburua luzeagoa ez izateagatik. Eta Ura Palategi hemen bertan dagoenez, fikzioaren izterrak bere liburua izendatua gelditzen dela 2010 urteko Beterriko liburu. Eta Eloi Egibar Akademia buruak emango dio gure saria, eta Begoña Muruagak agiria. Nahi dezunean, nahi dezuenean,
Lehenik, beraz, nire eskerrik zinezkoenak eman nahi dizkiot sari honen atzean dauden irakurtzalei. Euskal literaturari egunero arnasa ematen diotelako beraien zaletasunaz. Sari hau niretzat berezia da, ez duelako epaimai baten erabakia islatzen, baizik eta multzo demokratikoago baten joera zabalagoa edo. Berbada euskal literaturak azken ez 14 urteetan, baina gehiago berbada, azken 20-25 urteetan iruditzen zait lortu duela neurri batean sortzea eta finkatzea eta trinkotzea irakurle sare bat. Ni komentzituta nago literatura eginkizun kolektiboa dela. Naiz eta idazleak bakarrik idazten duen bere ordenagailuaren aurrean edo bolaluma eskuan duela, baina literatura niretzat eginkizun guztiz kolektiboa da. Bi hitzetan azaltzeko, niretzat literatura da energia bat. Energia bat zirkulatzen duena jendearen artean, idazleen artean noski, komentatzaileen artean, kritikoen artean, eta noski. Irakurleetik edo irakurleetatik idazleetara eta idazleetatik irakurleetara doan energia bat da. Emulazio bat da, azken finean, literatura, eta horregaitik nik esango nuke liburu lortu bakoitzaren atzean edo dagoena dela beste idazle multzo bat, irakurle asko, eta beste obra batzuk behar bada ezain lortuak, arrazoi askorengatik, baina obra horiek ere lagundu dutela obra lortua idazten. Niretzat da benetan fenomeno guztiz kolektiboa. Liburu bakoitza da amaiera ziurra ez duen abentura bat. Eta egia esan hasten diren liburu gehienak ez dira bukatzen. Orduan, une horietan espero ez duzun zerbait da liburua bukatzea, liburu denda batera iristea, irakurleen eskuetara iristea, eta mirari bat da gainera irakurlei gustatzea. Orduan, benetan nire eskerrona eta emozioa adierazi nahi dut simpleki, eta bukatzeko anekdota txiki bat kontatuko dut liburuaren eta sariaren ingurukoa. Sariaren berria zabaldu zenean, mango zitzaidala gaur, orain dela zenbait egun, prentsan zoriontzeko mezu batzuk edo jaso nituen, telefonoz, e-mailez, SMS-ez, eta SMS-ez jaso nuen mezu horietako bat izan zen, nire editoreetako batek bidalitakoa, Iñaki Aldekoak, eta Iñaki Aldekoak bere mezu laburrean esaten zian, zorionakur, eta esaten zuen, monumentu bat eraikiko dizute 111 akademiakoek edo beterrikoek, eta nik erantzun nion, eta honekin bukatuko dut, monumentua beraiek ez nik eraiki beharko diet, beterrikoek eman didaten bultzada bikoitzaren gatik, beraz nire eskerrik zinezkoenak zuei. Eusko Jaurlaritzarentzat pozgarria da oso ikustea nola ari den hazten euskarazko liburugintza azkenaldi honetan. Bai zenbatekoari dagokionez, bai gaiei dagokienez ere. Gaurkoan, Bederriko liburuaren sariaren edizio honetan, gazte idatzi dut, eta pentsatu dut hain gaztea ez dela, baina gazte eskarmentudun bat saritzen ari gara. Oraindik ez ditu 40 urte, eta jadanik hemen esan den bezala 2 aldiz jaso du sari hau. Beraz, bihoazkio nire zorionik beroenak Urrapalategiri. Hizkuntza politikarako sailburu ordetza buru belarri ari da euskarazko irakurzaletasuna bultzatzeko ahaleginetan. Gainera, diru partida badaukagu propio horretarako gure aurrekontuetan. Batez ere, gai batek kezkatzen gaituelako. Hemen ere aipatu izan da, optimistagoa izan da, igual gu baino, guk dauzkagun datuen arabera Euskadiko gazte gehienek badakite euskaraz, baina gutxi irakurtzen dute gure hizkuntzan.
Horregatik, fikzioaren izterrak bezalako liburu gehiago behar ditugu. Atseginak eta era berean kritikoak, irakurterrazak eta era berean mamitsuak, gozarazten digutenak eta era berean pentsarazi ere egiten digutenak. Eta ez dut luzamenduetan ibili nahi, gauza bat bakarrik adierazi nahi dut bukatu baino lehen. Eusko Jaurlaritzako Kultura Saila prest dagoela 111 akademiarekin elkarlanean jarraitzeko, gaurkoa bezalako ekitaldiak antolatzeko, eta hoiek ere animatu egiten ditugula aurrera segitu dezaten gurekin kontatuko dute eta. Nire aldetik, besterik ez, mila esker eta hurrengora arte.